Kaixo, zemolgea, hitz bat egin hasiko naiz, erakargarria egiteko. Gizartekidetza. Gizartekidetza. Ze gizarteko kidezea. Ze gizarteko kidezea. Pentsazazu horretaz ondo. Zuzean gizarte hortakuek zein die kide. Hontaz, jabetu egin behar dugu. Ne balen badeu, gauzak jota iritsi eta zenbait kontu zalantzan ipini, jarri. Oso programaute, oso ustezkoetan oinarritut eta sendo gaudelakoen bizigea, gehien bat, euskal gizartia, ala biziala erutzat. Eta, oin ikusi dugu, ziadeko gataule lan bat edo, nola mendik 10 bat urtea, gehien bat dana euskera ezin berrin, dana erdera zingoala, gaztelera zingoala hemen esan ez. Eta orduan horrek kezka sortu du eta gaur bertan 2 idazki irakurri ditut, horretaz, horri buruz edo hori tarteko dela, eta orduan nik ere irituzat aspaldi gainez kontu honetaz hitzitzen da kontu batzuk ze begiratu, azkar gizartekide anitza edie garro honin, aniztasuna, bai da, eta bar, eta bestie, eta zein da anitza? Anitz gizarte kidetza epinikoan duke, anitze dienan kidegoa, zenek osatuko lukete. Euskaldunok bai, gaur egun bai, Euskaldunok gea, anitza gea, bai, gea, erdadunen gaztelera mundun, hemen behitzet, egoaldin esaten dune, bat gu anitza gea, baina bestik ez dira anitzak, ez dira anitzak. Zein da anitza? Eta non zara anitza? Zeren etxin ze aniztasuna agertu behar dugu. Anitza izatie da ustezko bat, oso politie, eta da dirudunen eta nondi datorren jakingabe diru hori, eta etorkizunen nolako izangoan asko jakingabe, alako gizartiak egu. Haien kontu bat, ondo juteko. Nik ala ikusten dut, eta pixkete izaten dut hola, ohartzeko horrekin. Baina honek dake gainetik laguntza bat, eta da politika. Politika, gure politikak, eta politikariek haidie bideo horretan. Zergatik, kapital monopolioak, esaten dut, alegile, dirutzak nola egin hori eragiteko dauden enterpresak, esango duke erakundiek, dirue gehiago egiteko daudenak eta gainare diru pilatzeko dauden hoiek, horien eraginez bizi dalako politika guztiek guria. Eta danea bideratzen. Eta orduan, sortzen die batakoz beste baten horrelako joerak, zergatik, hau nahi dutelako, aniztasun izen horrekin, kidetzarik gabeko lagunek. Noa kidetu? Lan enplegua, esaten hori, enplegua. Inberrien elkarlana lan enplegura bideratu, eta kontrol bat eukitzeko zerrena, eskulanana. Eta horren aurkakue, edo horrei oztopoiteiona da, benetako gizartekidetza, gizarte beharrak geuk eginda. Osea, gure gizartie geuk eginda osa berdau. Bestela, ez da ez gizarte, eta ez da izango gaina, anitze sekule santan ez da izango. Izangoa, menpekotasunezko gizartie. Da menpekotasun hori, zer dagokion egokilena dinamika honi, eraketa honi, kapitalaren eraketa, diru pilatzen eraketa horren gora beran izangoa. Eta nahi dena da euskal gizartie.
Eta euskal gizartiteko berdeu guk geurea osatzen egotie, gutxiengo baten, da gutxiengo hori espalimadeu egiten, gutxiengo hori gizarte moguen geure hartin izateko egunerokuen, gu anitzegea, bai, baina egunerokuen ez bagea gai horri heltzeko, euskeri ezertako ez du balioko. Eta euskeri iraupena da gizarte hori duen bitartien. Bestela, kitxo ingo. Eta benetako gizarte bat da hizkuntzien balioa ikusteko gizarte bakarra euskaldunena da. Bestina dana daude harrapaute honekin. Ni horretaz hain ez bideo batzuk eta egiten, hori agertzi nahite, baina nola betaurriko hauekin ikuste duen dana, eta gainera potxigu beteta dakeon gure aurreko diru indutelako, oin mozolo gabiltz. Mozolo, eta mozola. San Ferminetan bezala. Venga, gozamena bada, baina gozamenak, luzaroa izen behar du gozamena, bestela kalte ganta etortzea ez, gehiagik egin eruditzen maga. Baina, bueno, horrela dira kontuak eta biziak ere aukera hotxe ematen dizkigu bizitzeko asmaien ber. Ez da ebara joan, baina, venga, ondo debeli.